Batzuen eta besteen mendeku beharra zelata, gudaren ondorioak urtetan luzatu ziren. 12 urte beranduago, 1980 urtearen ekainaren 27an, Juan Uriaren etxea astindu eban zutea ere mendeku ahalegin bat izan eikean. Eta horregaz batera, herria zibarriaren norabidean astu eben hainbat gertaera. Barealdia 1524 urtean heldu zan. Gerra eta mendeku giro honetan, hiribilduak berean iraun eban. Harresiaren inguruan ostera, hirigintza elementu barriak sortu ziren. Batetik, eliza eta honen inguruan hasitako enparantza. Bestetik gurutzeak, herriaren antolamendurako erreferentzia ziranak, eta azkenik, herriaren itxura aldatu eben etxe pilaketak. Honek, bide inguruetan lekututa, errebalizenez sortu ziren, 7 ziren guztira. Sortzez Garbiaren parrokia, 1959 eta 1506 urteak bitartean eraiki eben. Harresi barruan lekurik ez egoela eta kanpoaldean egin eben. Hirik bildutik ur, ahalik eta urren. Kanpotik estilo bi nabaritu daitekez, azken sasoiko gotikoa, sarrerako atebietan, arrosetoian eta zutabe batzutan. Bestetik errena izeintza, goikaldean, lehioetan eta bere dorrean. Itxura ederreko eleiza, harri landuz aberastuta. Altuera handiko 4 zutabe daukaz, eta honen goikaldean zapel edo kapitel bereziak ganga edo bobedari eutxiz. Erretaula nagusia, taila ederrez apaindua, platerezko estilokoa da. Beronek eta alboetan kokatutako altare bik osatzen dabe prebisterioa. Behin eleiza eraiki ondoren eta bere ingurua ordenatzeko asmoz, Santa Anako plazatxoa sortu eben, bertan izen bereko gurutzea jarriz. Gurutze honen bete beharra, batetik San Faustotik eleiza aurreko plazara joian sarrera bidearen eta bestetik Santanara heltzen zanaren eta bien inguruan egingo ziren eraikuntzen antolaketa zan. Gurutziagako gurutzea, 1522 urteko abuztuaren 9 bide bi ordenatzeko jarri eben. Bata Susokoa, Eliza aurreko plaza ingurutik datorrena, eta bestea San Rokekoa, Santa Anako plazatik datorrena. Beste errebaletan jarritako gurutzeak, Urarka eta San Juanekoa 16. mendekoak dira.
Eta guztiz ere, gurutze guztiek ez dauke hirigintzagaz zerikusirik. Iguria, Murua edo San Agustinekoa adibidez, herritik urrunegi dagoz euren inguruan eraiki nahi izateko. Biztanlegoaren gorakadak bultzatu eban bideen ordenatze hau. Barruan tokirik egonez eta, harresiaren inguruan Errebal izeneko biztanlego gune errotuak sortu ziren. Lehenengo Errebalak 3 dira. Bata 16. mendearen hasierakoa da, San Roque. Bestea Urkizuko dorrea eta Eleizaren inguruan sortutakoa, Suso. Hau ere mende berekoa. Eta azkenik, Santanako gurutzea erreferentzi puntutzat daukan San Faustokoa. Zumelegi ibaiaren gainean eraikitako zubi biri esker, Harresia ibaiaren beste aldeagaz lotuta geratu zen. Eta Ganondo zeinurarken guruetan ere Errebalak sortu ziren. Susokoa txiki geratu zen eta zabalkuntza beharrebanez San Juanekoa sortu zen. Errebal guzti honeek lanbide ugari eta berrien gorakadak eraginda sortu ziren. Esaterako artizauek kasu batzutan benetako industriak sortu ebezan. Honetariko bat arma zuriarena zen. Armagintzaren garapenak eraginda, pika eta lantzagileen lana gutxituz joan zen, eta kako forjariei ugaritu jaken lana. Honeek izan ziren alkabuz eta suarmak egiteari ekiten eutxienak. Azken Errebala, Gurutziagakoa izan zen. Herrigunetik aldenduta egoala eta 18. mendearen erdialdera arte ezeban etxereik eta nabarmenik izan. Hirigintzaren zabalkuntza eta ekonomiaren garapena ezaugarritzat eukazan prozesu honen barruan indianoak sortu ziren. Euskal gizartearen egituraketan maiztergoa oso sustraituta egoan ohitura zen. Aitak aukeratze eban bere ondasunen oinordeko bakarra, familiakoa zein kanpokoa. Beste guztiak esku hutsik geratzen ziren. Egoera honi urteera bilatu gurean, batzuk beste maizter bategaz eskontzen ziren. Beste batzuk etxean geratzen ziren maizterraren esanetara. Militar eta erlijioso zereginei ekiten eutxienak ere baegoazan. Eta azkenik, Espainiako lurretarantz joaten zirenak. Aitonen seme izenez ezagutzen dugu zoneek. Antzinako nobleziaren titulu hau, askaziari edo linajeari jagokon, eta arrazoi etikoi lotuta egoan. Titulu hau, sorterrian norberaren jatorria, etxea eta askazia ziurtatzen ebazan agiri bat eskuratuz, edozein euskaldunek lortu ikean. Ameriketaren aurkikuntzak bide barriak zabaldu utxozan migrazio prozesuare. Ondasun bila joateko lur erakargarriak ziren. Jauregiri gehienak 17. mendearen azkenerantz eta 18. eraiki ziren, hiribilduaren sasoirik oparotsuenean. Ameriketatik heldutako diruak, estatuko administrazioaren eragin aukien pertsonak izateak, eta ohizko inoretza sistemak, hau da, sorteetxeen ondasunak osorik mantentze horrek lagundu egin eben holan izan eiten.